pixkat kirolaz hitz egiten, ze pronostiko ikustezu, kirol, puramente kirol aldetik? Bueno, nire ustez Espainia gaur favoritoia esan. Batez ere jokatun torneoan gatik eta erakutsiun jokuan gatik eta vertikaltasuna gatik esango nuke Espainia gala gaur favorito. Baino azkenean nik pentsatzen detena da final bat, beti final bat dala, hori ezin da aztu. Eta finala danean ba, bi taldeak dena ematea ateratzen dira eta favoritoak aurkitzea zaila, baina torneoa goitik bera hartuta Espainia ikusten dut favorito. Nik honestamente ez ditut ikusi partida guztiak, baina nik honestamente ere. Eta gainera Inglaterrak dauka fama, bueno, dauka fama. Inglaterrakoak juntzian oso azita Italiaren aurka eta gero galdu zuten eta bueno, zakit. Horrelako gauzek ere pesatuko utela. Beti nik uste final bat galtzeak beti pixatzen dula gehiago, ez? Como que daukazula beldurra igual aziten zaizula eta aldiz Espainiako selekzioa igual pues dauzka elementu oso gazteak eta igual horrek emango dio ausardia, ez dakit, eh? Hau da triple bat ari naizena botatzen. Bueno, nik uste Inglaterrak presio gehiago daukala orokorrean. Uhum. Batez ere jokalari esperientzia gehiago daukaten jokalaria dauzkalako orokorrean hartuta eta orokorrean hartuta baita ere Inglaterrak naiz da futbolaren sortzaileak izan eta gezurra ematen badu ere ez dulako inoiz gizonezkoen futbolean behintzat goi mailan titulorik irabazi. Orduan nik uste talde hortatik Inglaterrak presio gehiago daukala. Gainera nik, bueno, kirolunean Eurokopasi aurretikan eginun bideoan Inglaterra Frantzia jarri nun final bezala. Mhm. Iruitzen zitzaialako ba Inglaterrak selekzio potentea zeukala eta ia da neri iruitzen zitzaiana eta eman duten bersioa nahiko desberdinak izan diala, baino beira finalean daude eta ber. Bai, Neri gustatzen zait asko ikustea zera, reakzioak jendearenak eta horrela. Eta ikusten dut eduki asko futbolari buruz inglesez, baino inglesez espezifikoki estatu batutakoa. Dago tipo bat, hasiala orain dela gutxi zaletu dela futbolera, baino lehen zala futbol amerikarreko entrenatzailea. Ta orduan daki asko taktikaz, baino ez daki zer ez futbolaz. Eta orain, gerturatu da, baina oso aspektu tekniko batetik nola itzateko, ez? Eta superinteresgarria egiten zait, jutea ikustea bere bidaia. Eta berarentzako adibidez, izan da, sorpresa bat izan da, Espainiak eukidun bidaia txapelketa honetan. Eta ba hori da, estatu batutan ematen zuten oso galtzaile bezala eta hemen finalean daude eta hori, bai. Bai, bueno, azkenean Espainiarena bai izan pixkat galdera ikur bat, batez ere, bueno, talde nahiko berria zeukalako edo jokalari batzuk ezialako mundialeko berdinak, ez? Naiz da mundiala 2022an jokatu zen, 2022ko urte bukaeran, esate baterako Lamin Yamal, Kukurela, hoiek, Lenormand, hoiek denak ezian titularrak Espainian. Orduan, Luis Enriqueren ordez Luis de la Fuente sartu da. Orduan hor pixkat bazeuden galdera ikur batzuk nik uste eta nahiz da Nations League irabazi zuten, ba, galdera ikur hoiek nik uste despejatu dituztela torneo hontan eta beira, ba, finalean daude, hauek ere. Bai. Bueno, ba, partida astera ijoa, ojo, astera ijoa. Astera ijoa edo, oendik, ez dakigu astera ijoa. Astera ijoa, baino uste atzea kontaketa egiten nahi dian. Ah, vale. Ez que, hemen, ibili behar nahi. Bai, asia. Ojo, vale. Bueno, pues lehenengo minutuan jarrikoat. Ez que, hori, erlojua jartzeko. A ver, Nioen ibiliko naiz, honi adi, baina, bueno,
Ze espero ezakegu lehengo minutuetan gertatzea? Ze izango litzateke normalena gertatzea lehengo minutuetan? Normalena iruditzen zait, izango litzatekela Espainiak dominatzea. Orain arte ikusi da Espainia askoz ere bertikalago izan dela Inglaterra baino, arean sartzeko eta erreztasun handiagoak eduki dituztela, batez ere bi hegaletatik, Lamine Yamal eta Nico Williamsek baloia hartu eta zuzenean korrika hasten dira arearuntz, eta bai, ikustet Espainiak dominatuko dula, baino iruditzen zait baita ere Inglaterrak ondo eutxiko diola Espainiaren presioari. Azkenean hor ikusia Mainu eta jokalari hauek barrutikan sartzen dianean baloia ateratzeko gaitasun handia daukatela, Saka eta Foden bilatzeko hor hegaletatikan, eta alde hortatikan Espainia nik ustez beste partido batzuekin alderatuta presioan kontu gehiago eduki behar dula eta askoz ere moderatua goi behar dula. Ba, ikusiko dugu orain. Bai, baloiarekin Yamal, bai, hor. Bai. Berriz Inglaterrak rekuperatu du. Bai, izan ere, lehengo momentu batean jokaldi batek aldatu ezakela pentsatu da daukazun guztia, ez? Orduan momentu hauek igual bereziki kontu zibili beharrekoak diala. Eta nik uste Eurokopa osoan zehar ikusi dela. Lehenengo minutuetan oso talde gutxik presionatu dute goian, oso talde gutxi erakutsi dute bertikaltasuna arean sartzeko aukerak sortzeko. Nik uste batez ere horregatik, ez? Hain beste ainoko errespetua eduki diote elkarri pixkal lehenengo minutuetan tanteo bat bezala izan dela, kontrarioarekiko, eta orduan ba, bueno, lehenengo minututan posible da ez aukera asko ikustea. Lehen esaten ari nintzana, Luke Shaw ari da jokatzen, eta Shawk lehenengo partidoa Eurokopan jokatu zuen, ez dakit, semifinaletan edo finala ordenetan, baina otsailetik jokatu gabe zegoen. Orduan Southgate alde hortatik, bueno, arriskatu zuen pixka bat, erritmo falta horregatik, eta baino final erdietan errendimendu ona eman zuen eta orain bueno, hemen titular bezala. Southgate ere egonda bastante kritikatua, ez? Azken bai, denboretan, bai. Ez nuke esango azken urtean, baizik eta azken denboran. Eta beretzako ere da bastante kolorpen handia finalera iristea, ez? Bai, nei meritu handia dakala iruditza zait. Egia da asko kritikatu zaiola eindun jokuagatik, askotan hori ez, esaten da, eta pixkat Frantziako selekzionadorearen inguruan ere, Deschampsen inguruan ere berdina esan zen. Azkenean, bi selekzio talentua handiko jokalariak dituztenak, taldea handitan jokatzen duten jokalariak dituztenak, eta orduan espero da partido guztiak dominatzea, ia partido guztiak errex irabaztea, gol asko sartuta baita ere, baina askotan ez da errexa, nahiz da jokalari oso onak euki, hauek urte osoan zehar ez dute elkarrekin jokatzen, eta nahiz da entrenamendu batzuk, eta olako txapelketa bat oso ondo prestatzen dezun, ba ez da errexa beti konexio hori edo elkarrekiko koordinazio hori eukitzea. Eta orduan, ba nik ustet alde hortatikan kritika horiek batzuetan arrazoizkoak diala, baina beste batzutan ere kontutan hartu behar dela, bueno, zein dian egoerak, ez. Galdetzen du Zitalkok, noga zauz berruetan. Ba, nao, kainekin, dala, bueno, dauka kirolunea YouTubeko kanala, eta hori, pues, kirolari buruz hitz egiten du, eta, bueno, gaur animatu da hemen komentatzen ibiltza. Nahi balin bazo aurkeztu zure burua, Ekain? Hai, bueno, Ekain Tolare Tximinaiz, hernaniarra, eta, bueno, kirolunea kanala sortu nun 2021 urtean, gehien bat eskupelota eta futbolaren inguruan hitz egiten dut bertan. Eta bueno, hau esan behar den niretzako esperientzi berri badala, inoiz ez naiz zuzenean partido batean modu hontan sartu. Eta bueno, a ber zer muzkuten da. Gainea, kirol kazetari izateko
bidean, bueno, ezakit, behintzat hortarako ikasten eta ez? Bai, bueno, kazetaritza ikasten nahi naiz, eta hori, ba, alba da, kirolaren enfoketik juteko hori da gehienetakoa gusta ez daiten gauza bat, eta bai. Esateu zitalkok, beti dagoela adi, jarri irudian promozioa. Ba, bai, ez dakit nola kresto sartukoten zure irudia, mire topatukoet. A ber. Akaro, zuk horrela ikusten dezu ekain? Horein ikan jarraitzen zu ikusten? Kendu indizut? Bai, ni partioa ikusten gai naiz, bai. Bale. Hauz, bardun, bilatukoet zure irudia. Ez ondo. Eta, pues, hori, nahi dunak jarraitzeko. Bai, ba, bikain. A ber. Ja, a ber. Bueno, bira, hau jarrikoet, bale? Hemen daukazue ekainen kanala eta a ber. Bueno, hor jarriko. Noiz hemen jungo naiz ja gordet kanala eta ordu noiz hemen jungo naiz kanala jartzen, bale? Eta hor lehengo dugu. Vale, oso ondo. Bikain. Eta hola. A ber, orduan nola dijoa, vale. Orduan sigarren minutuan goaz eta 7.era iristen. Ze ari da gertatzen momentuz? Egia esan, barkatuko nazu, Ni momentu ontara arte partidai atentzio gutxi jarri jot, porque egon naiz gauza teknikotan. Ze ari da gertatzen orduan? Bueno, momentuz ikusten ari gea, Espainia espero zan bezala baloia gehiago eukitzen, area zapaltzen batez ere, arriskoa hundiri gabe hori egia da, baino edozein momentutan mina indieza jokela Inglaterrari, eta bueno, Inglaterra pixkat bere momentua bilatzen, ez? Nik uste Inglaterra gaur gehiago kontraera sorata jokatuko dula, baina bueno, ikusi behar da, ber, orain zazpigarren minutuan gaude, eta bueno, partidoa ez da, momentuz ez da ezer arriskutsua pasa, edo inork ez duela arrisku garbia sortu, eta ber nola joaten den. Porque Herberen kontra izan zen pasote bat, zenbat zenbat posesio zeukan Ingalaterrak eta zenbat kontrolatzen zuen eta zenbat dena, ez? Eta esan. Esan bukatu dut. Ez, pues hori, Herberen kontra pues hori, gertatu hartzana, Herberak egontzian, bueno, itxoiten tal, orain deskantzora itxoiten dugu, orain itxoiten dugu partida maiera, orain itxoiten dugu prorroga astera, eta pues horlako batean, pues hartu zieten gola, eta gelditu zian desenkajatuta guztiak. Ai, hola izan zan, zuk holako taldeen aurka hori pentsatzen bali maezu, Herberek egin zuten planteamendu bat egiten bali maezu, probabilitate handi dago galtzen ateatzeko. Batez ere, lehen esan dugun bezala, talentu handiko jokalariak dituztelako eta edozein momentutan diferentzia markatzen dutenak dialako. Esate baterako, Frantziarekin ere antzeko zerbait gertatzen da Ingalaterrarekin bezala, ez? Frantziak hor dauzka Mbappé, Griezmann, jokalari oso onak edozein momentutan arean sartu eta gola sartu dezaketenak eta zure planteamendua ba erabat aldatzera eramaten zaituztenak, ez? Orduan bai, Herberei pixkat hori gertatu zitzaien aurrekoan eta hor ikusi izan Inglaterrak ze nolako kalitatea daukan, ez? Ni justo egun horretan nire gurasok juntzian Iruñera. Eta nik zanien, ikusten balin bazue kamiseta laranja bat, erosi nazue finala emateko, pues, ya ves. txungo eta zan asuntoa. Bai. Ni, gainera, hau tontakeri bada, baina, nire gustatzen zaizkit asko futboleko kantak, zera, erresuma batuan egiteitu, bueno, Inglaterran, en verdad, egiteituztenak, eta Liverpoolek dauka besti bat, nire asko gustatzen zaitena, Virgil van Dijk-i buruz,
dala oinarrituta irlandarra abesti batean, ba, gusten zaitena. Tardoan, nire asmoazan partida, osea, abesti horrekin turra ematea, eta kenduziaten, kenduziaten nire momentua. No. Mira. Orain, bueno, Inglaterrak falta bat eukidu alde, baina inungo eraginkortasunik gabe. Osea, amargarren minutuan berdin usna jarraitzen du markagailuak. Bai. A ber. Oain ja indet inbarrekoak eta oain ja partidaren. No, Vale. Zitalko, alba ez du, baita ez du, alba ez du jendeari esan partida gola, eskartuko nuke. Ez ki jendeak zabaldu ditu asko gauzak de protesta hau dago, beste hau dago, eta ez du inorrek esaten, guazen zerbait egitera, ez? Eta, no se. Guai legoke. Bauri. Ze iruditzen zaizu partida hau luzapenera juten ikusteko aukera askorekin dago, iruditzen zaizu azkar definituko dan partidoa izango dela, nolako, nola ikusten duzu asuntoa? Bueno, nahi iruditzen zaizu luzapenera junta itekela partido hau. Batez ere, nahiz da Espainiak oso, oso ondo jokatu duen, iruditzen zaizu aulkian nahiko talde, eta Inglaterrak ere, bi taldeek, aulkian talde titularra hartu eta aulkian dauden jokalariak hartu eta aldea handi xamarra da hola. Esate baterako Alemaniaren aurkako partidoan De La Fuente nik uste dut librada handi xamarra egin zula, batez ere egin zitun aldaketengatik. Ikusten zenun Alemaniako amaikakoa eta ikusten zenun Espainiakoa luzapenean eta Alemaniak orokorrean jokalari hobeak zeuzkan. Baina pixkat ere hortan definitzen da, ez? Espainia Eurokopa hontan egiten nahi dana, jokalari guztiek dena ematen dute partido guztitan, sinisten dute irabazi ezaketela eta partido hortan ikusi izan, ez? Bazirudinean penaltitara jungo ziala eta penaltitan Alemaniak boleto asko zeuzkanean irabazteko, ba, Espainiak azken minutuan gola sartu eta behira ze pasatzen. Bai, bai. Baina zure galderari erantzuten, nire iruditzen zait iritsi daitezkela luzapenera, baina iruditzen zait gehiago 80 minututan erabakiko dala partido. Ta luzapenera iritsiko balitz edo esan nahi dut, partida luzatzen balin bada nori egiten dio favore. Ikusten duzu... Porque adibidez, Alemaniaren kontra jolasten, nahiko obioa da, Alemania favorezituko dula jolasten dauden lekuagatik. Baina partida honetan? Hemen zaila ikustea, baino iruditzen zait ikusi beharko dala, ber, batez ere hegaletako jokalariak Yamal eta Nico nola iristen dian partido bukaerara, ez? Alemanian kontra adibidez 75. minuturako edo ja bitako inorre zeon zelaian eta bi hauek entzen badin baituzu Espainiari gauza asko kentzen dizkiozu. Espainiaren joku askotan oinarritzen dalako Laminek eta Nico kegaletatik korrika egitea eta gero Rodri barruraka sartzen danean edo Fabian hoiei pasea egin eta hoiek ba definitzea, baino asko galtzen unik ustet Nico eta Lamin ez daudenean Espainiak. Hemen ikusten dugu... Or, kontuz, area barruan, Walker, corner. Cornerra, baino, corner. Bai, ja ikusten ari geha, pixkanaka area zapaltzen ari diala, bitaldeak, eta partidoan bila doa zela, hemen. Mm.
Vale. Cornerrak zein da hobeago? Eske nik daukat askoz zuk baino futbolea ikusteko modu askoz ez analitikoagoa. Ta orduan zein da honena baloi geldian? Nik esan nuke Espainia hobea dala baloi geldian. Azkenean bi zentral dauzka, Laporte eta Lenormand, buruz oso ondo doazenak, Morata ere oso ondo doa buruz, eta gero Rodri eta Fabian, ba aukate Inglaterrak ez daukan gauza bat, eta dia orokorrean jokalari altuagoak horretarako. Batez ere zelai erdian, Rodri eta Fabian, ba hori, bakoitzak, bat kontuz? Ba, ez, hor, pentsatzen un... Eman bai, dion baloi horrekin. Bota du pase bat atzeraka, ez? Eta... Atezaina pixka lekuzkan pozegoen. Barrura gozi joala. Bai, hori, pentsaren un barrura gozi joala, baino ez. Eta bain Inglaterra erantzuten, saka area barruan, atzera, ez. Ez, ba, hori, esaten nahi nintzana, iruditzen zait, Espainiak alde hortatikan jokalari hobeak dauzkala kornerretarako bai. Bueno, orain erditik dabiltza bastante geldi. Bai, geldi baino bilatzen, ez? Jokaldia bilatzen. Bai, hori, jokaldia bilatzen eta zuloa bilatu nahian. Hor bai. Inglaterra ikusten da area desente ari dela zapaltzen, Espainiak ere zapaldu pare bat aldiz, baino momentuz atzelariak ondo dabiltza jokaldiak mozten, baino kontu zibili beharko dute, ze asko ari dira zapaltzen, eta edo zein kontraerasorekin bai talde batek eta bai besteak mina handia egin dezake. Esaten du Zitalko, ke ritmo altua partiduak. Bai, igual orain arte Eurokopako partidoetan, egia Espainiaren partidotan bai, baina orokorrean Eurokopako partidotan ez da erritmo oso altua ikusi lehenengo minututan, egia talde bat aurretik jarri danean beste taldeak beste martxa bat sartu izan dula, erreakzionatzeko, berehala erreakzionatzeko, baino final hontan ikusten da bi taldeak oso erabakiortasun handiarekin doazela aurrera, eta reitzen hau batez ere Inglaterraren aldetik, ze Inglaterrak orain arte ez dugu ikusi batez ere lehenengo minututan bertikaltasuna handiakin, asko kostatu zaio jokua elaboratzea, Harry Kane bere goleatzaile nagusia edo gutxi agertu da, Bellingham ere nahiko lotuta ikusi dugu partido batzutan, eta alde hortatik, ba bai, gaur ikusten ari gea, Inglaterra ere area barruan sartzen ari dela. Egonda jokaldi bat, orain dela gutxi, ez dela arriskua izan, baino egondiala hor daude hori, ez? Enredatzen, a ber, esaten du Jon Lizek, bihar jai espainol guztiok, Espainiak irazten badu. Ez. Benetan, hau izango da, bastante gau kuriosoa Iruñean bizitzeko, porque da San Ferminen amaiera, eta aldi berean, hau ez, eta orduan momentu honetan egongo dira bi mundu oso ezberdin hiri berdinean. Bai, hola izango da. Pentsatzen dut, bueno, Espainia galtzen bali madu askoz iskan bila gutxio egongo dala. Bai. Eta irabazten madu, ba iskan bila hundi xamarra egoteko aukera daude. Bai. A ber, oin... Eske, nago pixkat agobiatuta, porque ez dakit fijatu zaten, baina ofizialtasunan kartela tapatu ite marka jokoak, eta nahi txikitu hori. Eta aurkitzen modu, hemen, vale. Que, por cierto, tontakeri bada, baki tontakeri badala. Ai, eske, claro, ikusten dira jokale, bueno, horrena. Que, tontakeri bada, baina grazi intzian zer katekoek Carrusel Deportivoan erabiltze dutela aplikazio berdina.
Bai, ikusi ez gaur zure Twitterean, bai. Ta izan da como... Ai. Jo, ez dakit, guai dago, porque, a ber, guai gehi egiten, borondate askorekin, baino baliabide super gutxirekin. Bai. Bestela gainera, azken ditu neukiko eukitugun arazo teknikoak. Eta jo, sentitzea, gaudela egiten, más o menos, irrati super dirudun batek, egiten duenaren antzeko zerbait, jo, da bastante guai. Emai guztu diru apeña. Eta ingo duzu dugu kreston produkzioa. ez, baina bai. A ber. Nola dan? Horrori, oain Espainiak, baloia, oain Espainia Inglaterraren zelaian gehiago jokatzen, Inglaterra eia nahiko errez lapurtzen, eh? Beste kontrario askori Espainiari baloia lapurtze asko kostatu zaie, baina gaur ikusten da Inglaterra behintzat lehenengo 21 minutu hauetan nahiko ondo berreskuratzen baloia, eta gainera berreskuratzeaz gain aurrera nahiko errez egiten ere. Ah, joder, horrela jarri gut. Vale, markatu. Vale. Ez que, a ber, kutre bat naiz, eta ez dut kartela ez dut editatu, fonda ez dut editatu, eta orduan da, argazki bat, ateratzen dena jendea. Ta gaizki iruditzen zait jendea ikustea, eta orduan, pasimaz, nago tapatzen zaiatzen. Vale. A ber, pena da, porque saiatu naiz jartzen Twitcheko, ez dakit zoi pasatzen zaizuen, por zerto, interesatzen zaizuduaka, saiatu naiz jartzen Twitcheko esteka, jendeak jakiteko, honea sartzeko, eta blokeatu ite Twitterek. Bai. Boi. Behin esantzun, zera, Twitterren jabeak esantzun, etzula utziko beste saretako publizitatea egiten edo lako zerbait, eta uste torrela tidala, baino, ja me jode. Ta hori, ordun ez dakit nola kresto zabaldu hau. Ordun norbaitek ideiaren bat bali maukata zabaltzen badu, eskertua. Vale, orduan... Oso aktibo ikusten dut Nico Williams, gaur. Baloi guztiak bere gana iristen dira eta arean sartzean eta nahiko aktibo ikusten dut. Hor, kontu zibili behar du Inglaterrak, Espainiak oso altu presionatzen dulako, eta edozein despiste garesti ordaindu dezakete hor. Ze Espainiak hanka erre sartzen du, eta baloia garbi lapurtzen duten jokalaria dazka gainera presioan, eta alde hortatikan Inglaterrak pixkat kontu zibili behar du. Ze esan degulen baloia ondo ateratzen dutela, baino batzutan kostatzen zaie hortan, ez? Ba hori, azkartasun hori edo baloia azkar mugitzen. Ez dakit ikusi zuen, Carvajalekin du, olako, uste Carvajal bai, bai, kenu nahiko itxusi bat. Bai. Esan, bai, Harry Kane epaileari protestatzen ari zan, eta uste dut hor, ba bueno, kenu hori edo pixkat, ba bueno. Arrituta gelitu, ne? Esan dut, en plan, meneta. Bai, nire. Nahiko sobran dauden kenuak egia esan kirolean. Bai, bueno. Bai. Teka gertatzen dianek. Bai. Gero gainera, dago, orei ez zeten mango, baina goizeko ordu txikitan dago beste final bastante bero bat. Bai, Argentina, Kolombia, lehengoan gainea, bueno, nik ez nuen ikusi partidoa, egia esan, baina hor txartela atea dio Harry Kane-i, uste protestatzeagatik, aurreko jokaldian ere protesta egin du, eta orain ja uste paileak txartela atea diola.
Inglaterrarentzako albiste on bakarra Harry Kaneen txartelean aurrelaria dala Harry Kane, eta orduan defenditzeko garaian ez diola asko baldintzatzen alde hortatik. Eta Harry Kane momentu honetan golegile aldetik determinanteari da izaten Ingalaterrarentzako, edo da prescinditu ezak, no labait, bueno, ez prescinditu baino. Bereikin badago ondo, baino ez balin badago horren beste nabaritzen ez dan falta bat da. Bueno, egia da aurreko partidoan, eta ni egia esan zuzenean ikusten ari nintzala eharritu ninun gauza bat izan zan. Harry Kane Holandaren aurka banazi joa zela. Laroita bat garren minutuan Harry Kane kendu inzun Southgate-ek. Eta harritu nindun mugimendu horrek, baino gero eraginkorra izan zan, ez? Baino egia da Eurokopa hontan ez daukala denboraldian zehar euki duen erregulartasun hori, ez dula euki gol aldetik, baino beti da jokalari oso garrantzitsua Inglaterrarentzat eta edozein talderentzat, ze gola dauka Harry Kaneek eta edozein momentutan partidoa aldatu dezake. Orduan, prestinditu daitekeen edo ez, ba nik esango nuke ez ez, ze azken finean esaten egun bezala gola dauka, eta naiz da gol lehortean egon, iruditzen zait edo zein momentutan diferentziak markatu ditzaken jokalaria dela. Ba ez, esaten un txartelagatik, ez, obviamente, ba, txartel bat ateratzerakoan ikusi behar duzu, aber, zenbaterainoko impactoa izan dezakeen, eta zenbateraino dan arriskutsua, ez, egoera hori zure taldearentzako. Bai, txartelaren aldetik nik esango nuke, batez ere kontuz ibili beharko dula goiko disputetan, ez, hor arbitroak nahiko zorrotzak izaten dira, hori, ukondoarekin emateakoan goitik handatu zen baloiei, eta hoietan epaileak nahiko zorrotzak izaten dira, eta baloi goitik handatu zen baloietan batez ere, ba, igual orain pixkat saiestu beharko ditu disputa hoiek. Claro. Eta ze ikusten duzu gehiago, partida hau izango dela flashazoak izango dira puntu batetik aurrera talde bat ikusten duzu egongo dela nabarmenki dominatzen, eta izango dela pum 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 pum, nola ikusten duzu, zer ikusten duzu gerta daitekeela? Bueno, momentuz ikusten ari garenakin nahiko partido berdindua ikusten dut, baina ia horre ondala momentu bat, bost bat minutuz edo Espainiak dezente eukidula baloia Inglaterraren zelaian, eta hori Espainiaren aldetik asko ikusi dugu Eurokopa hontan. Frantziaren kontrako final erdietan esate baterako ikusi genuna izan zen, nahiz da Espainia irabazten jun, baloiaren jabetza beraiek zeukaten momentu askotan, eta Frantzia erabat txikituta utzi zuten momentu askotan. Eta hori nik uste dela Espainiaren ezaugarrietako bat, ez, talde askori gertatzen zaie gola sartu eta irabazten jartzen dianean askoz defentsiboago jokatzen dutela, baina Espainiak ez, Espainia saiatzen da bere identitate hori mantentzen, baloiarekin jokatzen, badakilako, badauzkala jokalariak hortarako gai dianak. Hemen esaten du Arrosak, zergatik ez dugu ikusten hitz egiten duena, arazo teknikoak egon dialako, baino ekain da, Kirolunea kanala dukana YouTube-en, eta hori. Hori, ezin izan da, saiatu gea, baino ezin izan da jarri. Kamera.
eta holaxe. Horrorain falta arriskutsu bat egon daiteke Espainiaren alde. Bai. Nahiko erdian beste txartel bat. Nahiko tontoa izan da falta edo ez. Osea, iruditu zait bai, tonto. Bai, neri ere iruditu zait nahiko falta, ez dakit. Normalean behintzat txartela ateratzen ez dutena. Eta inkluso nik esango nuke eskuarekin eman diolako. Izan daiteke, baino nik esango nuke bien artean izan dela. Bai, eta Dani Olmok dexente altxatu hanka. Bai. Baino nik uste nola lehenago eskuan eman dion ja hor erabaki du. Ez Dani Olmori atera dio txartela, Dani Olmori. Bai. Kontrakoa iruditu zait. Hasieran. Neri ere. Gertatzen zaila, falta bereziki iruditzea gertatzen zaila. Osea, izan da oso egoera arraroa, faltarena. Baina, bueno. Bai, izan da, bueno, Dani Olmo saiatu da baloia aurrera eramaten, Rice mozten saiatu da, eskuan eman dio, baino nunbait Dani Olmo epaiari iruditu zaio Dani Olmok gehiegi altxadula hanka, eta ondorioz bueno, txartela atea dio. Ikusiet berotzen ari zala Joe Gomez, horrek ustet, eta bueno, beste jokalari batzuk ere berotzen ari dira, eta Palmer, ez dakit, bigarren zatira begira izango diala, pentsatzen dut, baino ez zait iruditzen bigarren zatia hasieran egiteko aldaketak izan beharko liakenik. Orain dela gutxi egon nintzen ikusten bideoren bat, ez dakit zeinen egia esan, igual la media inglesa zen, izan diteko perfectamente. Eta hitz egiten zuten Jude Bellingham buruz, eta esaten zuten hasieran izardiz diratxu azala, baina denboraliaren azken zatian eta Eurokopan itzalixea ikusi omen dutela. Bai, posible da, azkenean inork ezun espero Bellinghamek Real Madridekin horrelako denboraldi hasiera bat eukitzea. Uste lehenengo 6-7 partidotan edo 6-7 partidotatik 6-etan edo 5-etan gola sartu zula. Hori Bellinghamen postuan dagoen jokalari batentzat oso ezohiko zerbait da, eta are ezohikoago talde berri batera iritsi danean. Ordun izan zen nahiko boom haundi xamar bat. Baino gero hori, errendimendua jeistearen anik ez nuke esango. Azkenean esan dugun bezala ezohiko egoera bat izan zen, eta gerora ba gol kopurua jetzizun, baina Real Madridentzat oso jokalari garrantzitsua izan da, eta Inglaterrarentzat ere oso jokalari garrantzitsua. Denboraldiko edozein fasetan. Horren cornerra iruditu zitzen da. Bai. Lamin Jamal ere, bueno, Lamin Jamal eta ze esango dugu, ez? Hau bai dala ezohiko egoera bat. Bai. Hori, Bartzelonako jokalaria, atzo bete zituen 17 urte, eta bueno, Eurokopa hontan, ba, deskubrimentu haundia izan da. Ja, Bartzelonarekin ligan ikusi genizkion, partido batzuk, bueno, pentsatu zitekena, gora juntziteken jokalaria izan zitekela, baina Eurokopa hontakoa erabat ezohikoa izan da. Bai. Kornera neri iruditu zait bastante gratuitoa izan dela, osea, ez diala iritsi arriskua sortzera eta kornera lortu dutela, orduan, osea, arriskua sortu gabe kornera ateratza bastante negozio ona da. Eta esango nuke, pues ari diala hori gerturatzen eta, ez? Baina momentuz ez nuke esango arrisku egoera argiak sortzen ari dianik, ez? Ez batzuk ez besteak. Momentuz areara iristen ari dira bi taldeak, hegaleko jokalariekin ere
asko ari iristen, baino momentuz aukera garbi gabe. Bai, momentuz ez da aukera garbirik egon. Baino hori, esan dugun bezala bi taldek kalitate handiko jokalariak dituzte eta edozein jokalditan ba arriskua sortzeko gai dianak. Bai, bai. Orain ikusten dugu Espainia pixkanaka pixkanaka baloiaren jabetza hartzen ari dela. Esan bezala aukera garbiak sortu gabe, baino bai Inglaterraren atea bilatu nahian, hor kornerrean Lenormanek errematea indu, baino ez da iruzutoinen artean sartu. Eta bueno, ikusi beharkoa. Graziasko ite jate. Igual dago ez daukagulako selekzioa, eh? Baina graziasko ite jate publikoan egoten dian frikiek. Oain ikusia bat jartzula El Bombo de España, pentsatet Manolo del Bombo izango zala. Ai, bai, beha zan. Eta grazia ite jate horrelako frikiek. Onintzen ikusten ez dakit pentsatet la media inglesa izango zela baitare, baino zan Andres Weiss dala la media inglesako bat, eta dauka familia alemana, eta orduan dabil alemaniatikan mobiak egiten. Eta berak ere kanala dauka, baina uste eta la media inglesarako zala. Eta elkarrizketatu zuten tipo bat, Poloniakoa, pues, zera matzala, ez dakizen bat urte, izaten, osea, juten Poloniako selekzioan partio guztitara. Eta pixkat, Manolo del Bombo bezala, baino tipo honek koroa bat zeukan, eta Poloniako erregea, horrelako zerbait esatezun zala, eta bueno, horrelako mobia. Da, gauza kuriosi izan behar da, ez? Zure frikiak eukitzea. Bai. Iesan, bai. Oain kontuz, niko area barruan. Bai. Horrez, Inglaterrak berreskuratu berriz baloia. Hor berriz Espainiak? Bai, Espainiak. Gutxi iraundio Inglaterrari, rekuperazioa. Bai, ez errez, eta bain gerozta gutxiago baloia ukitzen Inglaterra. Berriz ere hartu du Inglaterrak, da berriz ere gendu diote. Orain bai, ari da, ez nagusitasun hori ematen. Bai, hori da, esaten genuen bezala Espainia pixkanaka baloiaren jabetza hartzen hasia, eta gainea baloia lapurtzen dunean Inglaterraren zelaian lapurtzen du. Ordun hor kontuz ibili beharko dute inglesek. Baino esan dugun bezala eta hor ikusten da Bellinghamek daukan kalitatea, ez baloia gidatzeko sekulako talentua dauka jokalari honek. Eta gainea Bellinghamek gauza bat ona daukana da jokatu dezakela bai barrutikan eta bai kanpotikan, ez? Orduan erasoan batez ere barrutikan jokatzen duen jokalaria da, baina kanpotik barrura joaten danean ere mina handia egin dezake. Hor, bueno, ikusten ari gea gaur Inglaterra hori, Southgate-i leporatu zitzaion beste gauza bat izan zen Phil Foden-en pozizioa. Phil Foden-ek Manchester City-n beti eskuinaldetik jokatzen du. Eskuinaldetik oso jokalari arriskutsua da, izkin oso ondo egiten du, barruraka sartzeko gaitasun handia dauka, eta pixka bat beste postu batean jarri zuenez, hori izan zen Southgate-eri kritika egiteko arrazoietako bat Phil Foden-en pozizioa, baina orain ezkerretik jarri du eta Saka eta berak, nahiko antzeko jokalariak dira, eta orduan, alde hortatik ere Inglaterrarentzat estaldura egiteko eta gero atzealdean, ez zaizkio gaizki etorriko bi jokalari horiek, nahiz eta defensan edo atzealdean ez diran gehien laguntzen duten jokalariak.
Zergatik aldatu dio posizioa Southgate-ek Fodeni? Edo... ikusi ulako batez ere hortikan asko zobeto errenditzen dula eta hortikan Inglaterrak arrisku gehiago sortu dezakela. Fodenek beste aldean jokatzen zunean edo pixka bat barrurago Inglaterra lehen esan dugun bezala Inglaterrari asko kostatu zaio Eurokopa hontan eta batez ere hasieran jokua elaboratzea, jokua aurrera eramatea, arean sartzea, ez baloiei jabetza eukidu, baina baloi jabetza horri etekin handikan ez dio atea. Eta alde hortatikan Phil Foden posizio zaldatu dunetikan, ba, hortikan ia erasoko baloi guztiak bere gandik pasatzen dira, eta ia oraindik ere arriskua sortzea batzutan kostatzen zaiola, baino askoz eraginkorrago erasoan. Horri ikusten dugu berriz Espainiak lapurtu dula baloia. Bai. Orain, eta horietan ibili behar du kontuz Inglaterrak. Nico Williams ikusten ari naiz metro asko korritzeko aukerarekin, eta horietako batek nabarmen kondenatu ezak Inglaterra. Haene, berroita bat garren minutuan gaude, eta aukera garbirik momentuz ez. Bai. Claro, finala izateak ere agian dinamikak aldatzen ditu, ez? Eta asko hau jokoan, irabazi nahi ez du, baina bereziki ez duzu galdu nahi, ez? Irutzen zaitu horri, igual final batean daukazula askoz presenteago, ez galtzea irabaztea baino, behintzita hasieran. Bai, hori horrela da, eta pixkat Espainiaren aldetik ere ikusten ari gea. Espainia beste norgehiagoka batzuekin alderatuta gaur ez dabil hainbeste erasotzen, ez dabil presioa hain goian egiten, asko zurrago jokatzen ari da. Niko bai ikusten dugu metroak aurrera egiten, baina Lamin Jamal hor kontuz, moratak dauka area barruan baloia. Azkar... bai. Inglesak azkar jundia eta neutralizatu dute eraso. Eta dute, baino hor baloi sakon hoietan ere ba bueno, kontuz ibili beharreko jokalaria Morata, beste bat South Gate-en inguruan esan dugu, baina Moratarekiko kritikak ere ez dira motz gelditu. Kornerra. Ondo, bai hui ondo ateako dula Inglaterrak. Ni egonaiz, osea, entzuten dut askotan, tipo hau, estatu bat dutako azala, futbol amerikarreko entrenatzailea. Eta orain, pues dago tipoa Copa Amerikarekin eta ibilidea fuego, bueno, Eurokoparekin ere, baino, Copa Amerikarekin, pues, beste rollo baten, ba, bere selekzioa jolastezulako, ez? Eta zegon oso frustratua oso goiz eliminatu dalako, ez? Porque urrengo mundiala urrengoa. Estatuatuetan da, ez urrengoa bai, 2026an. Bai, eta orduan pues hori, ez? Berak ustezun Copa American paperro nengo zutela eta orduan mundialean pues aukera ukiko zutela zerbait guapo egiteko. Eta dago frustratua. Eta ari da jarraitzen asko momentu honetan bere kanalean, ez da gertatzen dan, alde teknikoarekin, ojo hemen. Kontuz, Harry Kane, hor ondo moztu, Rodri uste. Hor falta bat superrondo datorkiola. Bai, falta bat oso ondo etorriko zaion Inglaterrari, kontutan hartuta zen minututan gauden. Hau da, igual, lehenengo zatiko azken jokaldia izango dela, minutu bat luzatuko du behar bada Walker uste dut momentu batean lurrean egon dala, baino bai, hor Harry Kane-ek buf, ondo jarri duanka, baina Rodrigo oso ondo gurutzatu zaio, eta Rodrigo ezpaliz gurutzatuko ba, atera zijoan, baloi hori. Ba, esan nahi nuna zen, azkar esangoet, hori, kendu dute entrenatzailea eta ari dia komentatzen agian saiatuko diala hartzen entrenatzaile oso top bat
pues estatu batuak dira eta beti neute jokatu irabaztera, ez? Tarduan arizian komentatzen ea Klopp hartuko zuten edo ea a ber, nahi oso flipatu iruditzen zait, baina hori, ez? Esate zuten hartuko dugu munduan dagoen entrenatzaile honena jarriko diogu tal eta bihurtuko ea denak ez horrela funtzionatzen, baina bueno, estatu batzerok horrela funtzionatzute. Bai, hombre, estatu batutan kontutan hartu behar da beste kirol batzuk. Beste kirol batzuekiko dagoela jarraipena. Bai, bai. Aurten ikusi besterik ez dago estatu batuetan dagoen futbolarekiko kultura, ez? Azkenean, Messi Miamin jokatu dunean ikusi ditugu irudi batzuk non Messi aulkira eramaten zutenean edo zelaitik entzen zutenean estadioa nola iaia ustuta gelditzen zen. Bai, bai, eta protestak zuk erosizun partidorako, oza, zuk txartela erosizun partidoran ez dutelako Messi zela iratu, eta bai, bai. Hori nahiko impactantea iruditu zain deri behintzat, pertsonalgi. Bai, bai, bai. Eta hor, nik ustez Kloppek zantzun Liverpool uzten zunean urte bete behintzat atxeden hartuko zula. Baino hala ere iruditzen zait estatu batuek dauzkaten jokalariak kontuan hartuta mundial batean paper on bat edo behintzat. Igual emultzo fasea pasatzeko bai, baina hortikan aurrera sailkatzeko bai, ez bai. Daukala aukera hondirik. Ez demora behar du. Demora behar du eta behar du egitura. Osa, eta kultura azkenean, ez? Kultura, futbolaren kultura errotzea. Hori da. Kirol guzti lehenengo zatia bukatu da, Usnako emaitzarekin, ez du ezer luzatu azkenean. Ni pentsatzen un minutu bat edo luzatuko zula hor momentu batean. Bueno, bi minutu luzatu dira. Bi minutu luzatu dira, bai, hemen izketan ari inan. Bai. Berrogeita zazpi hogei izango litzateke orain, así que, bai. Bai, ba, hori, lehenengo zatian ikusi egu, nahiko berdin duta egon dala partidoa, egia Espainiak momentu batzutan baloiaren jabetza gehiago eduki dula. Momentu batean ere ikusi egu azken minutuetan Lamin Jamal eta Nico Williams aldez aldatu ditula, nik uste talde horretatikan pixka bat Inglaterrako atzealdean nahastea izan dula helburu De La Fuentek, eta baino bigarren zatian beraiek euren posizio naturaletan hasiko diala, eta gauza gutxi gehiago komentatzeko lehenengo zati honetan. Bai, bigarren zatirako utzi dute, azkenen hau momenturen baten erabaki beharko dalako, eta orduan, badena bigarren zatirako utzi dute, eta orduan ikusiko dugu, abertzer gertatzen den. Bai, hori da, lehenengo zatia behintzat, hori, nahiko aukera gutxi, erritmo altua, nahiko garbia, ere izan dela esan daiteke, epailearen zan nahiko partido erresa, arbitratzeko. Ze hori, batzutan gertatzen da, ez? Eurokopan ez hainbeste, baina Copa Amerikan ikusi ditugu partido batzuk, nola... Bai. Uste zuk baten txio bastante epikoren bat jarrizten nuen, ez gogoratzen, baina egontzan partidoren bat oso suzkoa. Itxoin, hemen nahi naiz bilatzen ordena gaiuan, aber, aurkitzen duten. Brasil Uruguay norgehiagokan jokoak gelditzen den bakoitzeko txupito bat hartzen baduzu aztu urrengo egunean begiak irikitzeaz. Hori partido oso trabatua izan zen, demora osoan jokua geldirik. Bueno, partido hori, baloiarekin gutxi eta falta asko,
Ameriketan edo Copa Amerikan askotan gertatzen den bezala. Copa Amerikan nik esango nuke orokorrean hartuta Europan baino askoz rivalidade gehiago dagoela selekzioen artean. Ez bakarrik zelai barruan baizik eta zelaitik kanpo eta zelaitik kanpoko influentzia horrek iruditzen zait Europan baino gehiago erasaten diela jokalariei Ameriketan. Hombre, eta nik uste baita ere izaerak ere diala, ez? Probablemente Eurokopa izango balitz Mediterraneo Kopa izango zan antzeko zerbait, porque Europan baude leku batzuk oso beroak, eta daude beste leku batzuk pues jende hau zagoa ala. Bai, bai, hori horrela. Ni, bai. Ni behin ikusi nun Lasarten, nire herrian. Bueno, pues, dago eskola bat eta Txileko jendea etortzen da ikastera. Eta pues, batzun laguna egin nintzen, eta nire lagun bat momentu horretan nire herrian zegona, baina normalen ez dagoena nire herrian, Argentinarra. Eta orduan ikusi nun Argentina Txile bat, Argentinarrekin eta Txiletarrekin, eta bastante gauza kuriosoa da egia esan. Bastante gauza kuriosoa. Porque Argentina eta Txilen artean dago mobi, eh? Bai, un día. Bai, eta orokorrean hori esan dute bezala Ameriketan orokorrean selekzioen artean askoz rivalia gehiago gustatzen dit beintzat. Bai. Bueno, baitare kontuan hartu behar da, horrek ere iragin pixkat eukiko du Europan selekzio asko oso berriak dira. Bai. Orduan. Bai, Europan azkenean hori geografikoki eta ba, orain dela ez urte asko, esate baterako Jugoslavia existitzen zen, eta Jugoslaviak hartzen zituen herrialde desente, eta gero hortikan banandu zian herrialde guztiek beraien selekzio propioa daukate. Claro, eta orduan hor sortu ia pika handiak, baitare. Ezakize gol bat ospatzean, ezakize keinu egin, eta jende guztia sublebatzea, eta bai, horlako mugidak egon dira. Bai. Baina, agian, gutxiago ezagutzen ditut nik, pues, gutxiago dakialako gauza hori ez. Herrialde batzun arteko pikez. Bai, hori, nik ere pikei buruz entzundako gauzak. Ia esan ez naiz futbolean arlo hortan asko sartzen den etako. Dago tipo bat Euskal Twitterren ados egon goala oin zangotenakin dago partido bat nik beti nahi izan detena ikusi da partidu bat baina askoz gehiago eta da bueno, All Firm deitzen diotena Glasgowko Celtic eta Rangersen arteko partida. Bai, oso monik ez de sekula ikusi. Nik ere ez, baino ikusteko zailago, baino partida hori oso esplosiboa izatearen fama daukan partida da. Bai. Eta, bueno, gero Boca River, ez, Argentinan. Bai. Oso partido, bueno, Europa zaidea, bai, baino, etorri zait burura, nola final bat duela lau bost urte Madrilekoa eraman behar izan zuten, eta bai. Ni egon nintzen, hori, nire laguna argentinarragatik edo dana delakoagatik, porque nire laguna argentinarra ri ezaio ezagutzen talde batekiko afiziorik, bai, selekzioa, baino ez talde batekikoa, eta egon nintzen ikusten Argentinako tertuliak. Madre mía. Baina oso barrio bajeroak. Eta, en plan, txiringito argentinoa, bale? Osea, ulertzeko, txiringito argentinoa. Bai. Eta
Twitterera igor nun bideo bat, porque ese tipo bat, baino totalmente ido, esaten, porque claro, es que jende horri gustatzen zaizkio zezenketak. Eta gustatzen zaizkionez zezenketak, nahi dituzte eraman argentinar batzuk ostiak ematea Bernabeun, pipak jate dituzten, beraiek pipak jate dituzten bitartean. Osa, nahi dute jun ikustea nola argentino batzuk Bernabeun ostiak ematen dian. Eta hola, baina super, super exaltau. Madre mía, osea... Ezan oso ondo hartu Espainiara eraman izana partidu hori. Ezan... Ezan oso ondo hartu. Eta bai, hori. Ni goratzen naiz, bueno, morrua gatik, eta Movistarren ematen zutelako partidu hori ikusi nula. Eta bai, eta ikustezan bazala, bueno, jokuan batez ere, zegero zegon segurtasuna gatik eta kanpoan zorionez ezan iskanbila hundirik egon. Baino bai, nik uste. Gero ere ikusi ditut imagin batzuk, hola suelto baita ere, nola jendea sare gainean ia ia zelaira saltatzeko, eta... Piskat filosofiko jarrita, esan daiteke izan zala baitare egin batean, oza, porque hor segurtasun kontu bat zegoen bastante argia, baino nortaz gain baitare zalei futbolak entzearen, ez? Azken urteotako bide honen adibidat gehiago baitare, ez? Ba. Ba hori, Superkopa, eramango dugu, Casa Cristora, futbola interesatzen ez zaion jendeak ikus dezan. Eta pixka bat logika horretan, ez? Eramango dugu gauza bat, logika daukan Argentinan, leku batera zeinan inorri ez dion inporta, edo oso jende gutxiri inporta dion, eta bai, pixka bat, ez dakit. Dauzkat, sentimentu kontra jarriak horrekin. Bai, ez, azken finean gai, bueno, nahiko gai evidentea da, ez, futbol, gizonezkoen futbol profesionala aspaldia diruak eta ustelkeria janda daukala. Bai. Eta bueno, eta bai, Arabiara eramatea Superkopa, gero, bueno, Qatar bezalako herrialdeetan, ez, mundial bat jokatzea. Nik nire joteika botakoet, joteika da esaldi polemikoa, eta da nei Superliga gustatzen zitzaian. Hori da nire joteika. Gustatzen zitzaian, oza, kontzeptua gustatzen, ulertzen dut, zale askori ez dut. Ulertzen dut. Neri gustatzen zitzaian. Agian da, baitar esango izut, nik saskibaloi asko ikusitelako, eta azkenean Superliga eta Euroligaren artean ezberdintasuna bastante mugatu da la cosa, bastante kopia dira. Orduan, ni ohitua nago Euroligara eta izan daiteke horregatik. Baina neri Superliga gustatzen zitzaidan. Bai, nik uste dut, eta bueno, Superligaren ari hortatikan edo afera hortatikan etorria Champions eta Europa Ligen formato berriak etorri dira. Bai. Aurten hori talde guztiek sailkapen bat bezala ingo dute, baino bakoitzak 8 talderen aurka edo uste jokatuko dula. Bai. Eta gero sailkapena ba geldituko da bezala, ez? Orduan ba zozketaren barruan bomboak egoten jarraituko dute, baino sailkapena orokorra izango da, ez da multzo fase bat izango. Eta nik uste dut hori Superkopa Superligaren markatu aferatik hartu dan erabaki bat izan dela. Bai. Bai, azkenen Superliga indarra hartzen juntzan, eta orduan esan zuten nola neutralizatuko dugu, eta orduan reformulatu zuten pixka bat, ez? Hasieran esan zuten Champions berria izango zela formato suitzarra, eta ez da guztiz formato suitzarra, baino bastante ezberdina izango eta guai dago hori. Suposatzen da formato suitzarra dela denbora guztian zure maila berdinean dagoenaren kontra jolaste, adibidez. Irabazten duzu lehenengo partida, bardun irabazidun baten kontra jolasten duzu. Eta hor
dijoa beti saiatzen berdintzen, zure maila berdineko jendearekin jolasten, edo zuk bezain beste garaipen edo porrot dauzkanarekin, ez? Eta hori niretzako oso oso divertigarria. Eta bai, pixka... Txampionsak ez du egingo, baina oso antzeko izango da. Bai, pixka ere da Nations League-ekin egin dutena. Nations League-en egin dutena izan da, bueno, badaude multzo batzuk, bueno, liga batzuk bezala dira, baina liga horietan daude parekatuak dauden selekzioak, ez? Adibidez, Alemaniak, Frantziak, Inglaterrak multzo batean jokatzen dute, baina berago ba, Andorra, Gibraltar, horrelako selekzioek ba, behaien artean jokatzen dute, eta orduan horrek ekartzen duna da partido irikiagoak izatea, eta baita ere, ba, igual, formato orokor batean irabaziko ez luketen selekzioek ba, irabazteko edo behintzat behaien jokua gehiago demostratzeko aukera eukitzea. Bai, azkenean ilusioa interesa, ez? Osea, interesgarriagoa egiten duzu. Ez dago bat 50 garaipenekin eta bestea 0, ez dago bat 510 gol kontra dauzkana, interesgarriagoa. Osea, hori guai dago. Hori guai dago. Hori da. Bai, barkatu gain ikusi et Zubimendia ateratzeko pres dagoela. Ikusiko dugu zeinengatik. Aterako, noin, egiesan momentu hontan buruan ez daukat zeinengatik, atera ezaken, ze ez dituzte ez Rodri eta ez Fabian kenduko ditunik bigarren zatian kondutan hartuta usna di joala partidoa, baina bueno, ikusiko dugu, haber zein dan aldatuko duen jokalaria, eta aldatzen duna aldatzen dula agian arazo fisikoengatik izan daiteke. Eurokopa hau izan da talde batzun azken talde batzun ez barkatu jokalari batzun azken Eurokopa azken txapelketa inkluso eta Espainiar selekzioan izan daiteke pues hemendik aurrera jokalari batzuk talde zaldatzea. Zubimendi dago hor, ez? Osea, horregatik etorri zait. Igual konfundituta nago, baina esango nuke Zubimendi dagoela pixkat limboan, ez? Orain Realarentzako. Ai, bueno, Zubimendi justo momentu hontan ez. Rodri kendu du. Hor ikusten da. Zubimendi onzan orain urte bete ba hori, Bartzelonako prentxea azken denbora honetan, ba, bueno, edo Bartzelonako prentxak azken denbora honetan, Bartzelonaren krisia dela eta nik uste pixkat norabide oso zehatz bat hartu dula. Eta da, minimoki nabarmentzen diran jokalariak, baina Bartzelona baino koska batzuk berago dauden taldeetan daudenak fitxatzeko, edo behintzat zurrumurruak zabaltzeko ohitura hori, ez? Orain Nico Williamsekin da oso nabarmena. Bai. Sekulako kanpaina, bueno, mediatikoa egiten ari dira. Eta ez dakit, Atletiken geldituko dan edo ez. Atletikekoak kexatu dira, de hecho, horregatik. Bai, asko gainea, eta bueno, eta ulergarria egiten zait, ez? Azkenean kontratua daukan jokalari bat eta zehari zea, duela gutxi berritu duna kontratua, baino orain Eurokopan ba bersio oso ona ematen ari da eta bueno eta horregatikan ba bueno ikusten ari gea nola egunero ez dagoela egun bat Nico Williams Kataluniako egunkari batean agertzen. bai tal cual vale así a bigarren zatia espero tertulia interesgarria izana ikuslentzako, porque es que claro, ez dagoen jokoa, orduan. Bai, ez dakit, hemen ari geha hitz egiten, baina ez dakit jendeak zen nahiago dun, igual pixkat partidoa bai, ez, nahiago dun, horrela, ni horrela oso gustoa nago, egia esan. Bai. Nei, deskantxoan guai, igual esan nuke orain partidora pixkat lotzea, baina bai, deskantxoan nik uste interesgarria elditu ala. Bai. Aria orain,
nik egia esan gutxi jarraituet jokalari hau, eta orduan eznek ezakit asko berataz. Baina nari da Eurokopan despuntatzen Cucurella edo ez? Edo Nico Williamsen gola, bai. Bat eta huts, 46. minutuan, ba hori, lehenengo zatian aukera gutxi, eta esan dugun bezala, Espainiak gerturatzen danean eta aukera gauzkanean ez du barkatzen, eta hemen ikusia. Bai, zuk esan dezu lehen, bi jokalari zeudela, arrisko handia sortzezaketenak, bueno, gehiago baino, bi jokalari zeudela hori despuntatzen ari zianak, Nico Williams eta Lamin Yamal, eta hortik etorria gola. Bai, hortik etorria, bueno, hegaletikan Carvajalek Lamin Yamali egin dio pasea, Inglaterrako atzelariak lehenengo zutoinari oso erne zeuden, eta erabat Nico deskuidatu du Walkerrek, eta hori esan degulen, Nico metro asko aurretik zituela korrika egiten ari zela, eta orain ez du lasterka egin behar izan baloiarekin, baina ikusi area barruan azaldu denean, ba hartu eta Espainiarentzat lehenengo gola sartu. Bueno, hasieran izateak ekarri dezaioke Inglaterrari erreakzionatzea, kontuan hartu behar Inglaterra askotan joan dela atzetik Eurokopa honetan, askotan, esango nuke ia partido guztietan, guztietan, kanporaketetan behintzat, eta bain, ba, bueno, badakite zer den erreakzionatzea, bain ikusi beharko da. Ea erreakzionatzen duten, ala Espainiak dominatzen jarraitzen duen. Bai, horrek beraien alde jolastuko du, ez? Baino, deskantxotik bueltan, leongo kolpean gola jasotza, beti izaten da psikologikoki, uf, ez? Bai, oso gorra, batez ere, kontuzo hain berriz, antzeko jokaldi bat gertatu dalako, Dani Olmo, beste aukera bat usteet kornerra izango dala. Ba, usteet hauek izan diala, oza, obviamente gola bai, baina nau ere aukera garbinetarikoa, ez, partidan goazenetik? Bai, esan nuke hor, bueno, Fodenek eukidu aldenengo zatian, hori, baina oso ahul botatakoa, oso behartuta, Unai Simonek arazori gabe hartu duna eskutan, eta baino bai, hori azkenean zuk esan dezun bezala lehenengo minutuetan gola jasotzea, bai, mingarria da taldentzat, eta batez ere entrenatzaileari erabat eskema guztiak hausten dizkio, igual planteatzen du momentu batean gauza bat egitea, bigarren zatia modu batean hastea, igual ere aldaketaren bat egiten du beste zerbait probatzeko, eta batean lehenengo gola sartzen dizutenean, ba, erabat dena uzten dizu. Bai, azkenean egontzea 15 minutu ez, planifikatzen zerbait, eta hitz egiten, bueno, orain hau egiteragoaz, eta hau da gure plana, eta lehenengo kolpean ja aldatzea. Bai, mingarria da, baina, bueno, esan dugun bezala Inglaterra testu inguru ontara Eurokopa ontan nahiko eskarmentatuta dago, eta ikusiko dugu, ea nola erreakzionatzen duten. Hor, bueno, ikusten dugu, Espainiak gola sartu ostean baloia zeukala, baina hain berriz Inglaterra, hori, nik ustez Inglaterrak orain beste martxa bat sartuko duela, saiatuko dala Espainia alik eta atzen sartzen, eta ea hortikan zuloak bilatzen ditu. Bai, lehen esan dezu, Espainia ez dela talde bat, gelditzen dena oso defentsibo, ez? Gola sartzen dunean, jarraitzen dula oraindik erasoan, eta jarraitzen dula egiten. Eta orduan, orain nagian ikutsiko dugu, Inglaterra remontaetara ohitua, eta Espainia gola sartu ostean tirakas egitzera ohitua, ez? Izan daiteke bastante txoke totxoa. Bai, hori da, azken finean esan dugun bezala hor ikusten dugu, nola, bueno, ez dakit irudia kongelatu dala ustez. Ai, barkatu, a ber, kongelatu inda, a ber, txene? Ahora, berriz, berreskuratu da, irudia. Bale.
Ez, esaten nahi nintzen hori Espainia nahiko bai talde erasokorra da orokorrean eta ez dio baloiari uko egiten naiz za lehenengo gola sartu eta bueno naiz ta orain Inglaterrak baloia daukan ba Espainiak posible dunean posesio luze bat egingo du eta bigarren golaren bila joango da nabarmen. Orain probablemente Inglaterrak eukiko ditu minutu batzuk dominantzia askokoak, ez? Eta erasoa eta saiatzen berdinketara gerturatzen. Bai, hori da. Esan dugun bezala pixka bat. Azkenean kolpe gogorra izango zen Inglaterrarentzat minutu hortan gola jasotzea eta orain Inglaterrak arriskua dauka eta da prezipitazio handiarekin jokatzea, ez? Gol gosea eukiko dute, lehenengo zatian gainera ez dituzunean aukera asko izan, ba pixkat kezka hori ere sortzen zaizu, ez? Aurkaria lehenengo aldiz iritsi garbi eta lehenengoan gola sartzeak, ba horrek ere pixkat ansietatea sortu diezaioke Inglaterrari. Bai, claro. Eta nik uste orain Southgate-ek daukan lana dela ba pixka jokalariei burua eskatu eta oraindik ere minutu asko gelditzen diala esatea. Aldatu ezake golak Inglaterra daukan joko plana aldaketei dagokienen ez naizari aldaketa jokalariak baizik eta denborak. Bueno, posible da, baina momentu hontan egia esan, eta gainera bain erdiko atzelari bati txartela atera diote Stonesi, Inglaterraren zate egia esan okerrago, bigarren zatia okerrago astea oso zaila zan. Ea, si zaion bezala, hau da, 46. minutuan gola jaso, eta 43. erdiko atzelari batek txartela ikustea, ba nola esango dut. Ez da oso ona. Kondizionatu da uzten zaitula, ez? Uzten zaitula... Bai, erabat balintzatuta. Erabat balintzatuta uzten du bai. Atzealdean Inglaterra. Eta nik uste txartelonen ondoren Espainia saiatuko da mina egiten. Orain, Inglaterrak dauzka bi txartel edo gehiago. Dauka, Keinek dauka? Keinek dauka eta bain Stonesek dauka. Bai, Stonesek eta Espainian Dani Olmok. Osea, aurrean eta atzean, eta gero Dani Olmok beste jokaldi arraro horrengatik, bale. Bai, hori da, hor hanka altxadun hortan, lehenengo zatian. Bai, eta ikusten dugu, esan dugu bezala, nahiz da gola sartu, Espainiak baloiaren jabetzarekin jarraitzen du, partidoa kontrolpean eduki nahi du aldala bigarren golaren bilajun eta honek Inglaterrari desesperazio puntu bat ekarri dezaioke. Bai. Hor kontuz Morata. Claro, azkenean gauza bada remontadak egitea eta beste bada 2-0 bat altxatzea, ez? Bai, 2-0 ja. 2-0 bat bastante kriminala da ja. Ja. Bai, 2-0a batzuta es zen da, emaitza engainosoena bi utxeko da dela, baina bi utxeko bat bi golak oso azkar sartzen dizkizutenean psikologikoki oso oso gorra talde baten. Bai, bai. Egia, bi bat batek beldurra asko ematen dula, hori egia da. Bereziki azken minututan bi bat zoaz eta beldurtuta zaude eta hor konduz, ez, atera dute... Iaia, bai. Ez marratik, baina... Bai. Baina ez eukalako errematerik. Hor kontuz, Lamin Jamalarea barruan. Ondo moztu... Bellinghamek. Ez nez goratzen. Bellingham... Ze partiatzen izan zen marratik, baina literalmente marratik aterazula jokalari batek? Bai, herbereak izango zen igual. Espainiak, kontuz, buf, nikok beste aukera bat eukiu, are azkan potikan bai, pixka, oso azkarrein ditu mugimenduak. Pixka, eta bain Inglaterra sufritzen, eh? Bai. Inglaterra bai. Sufritzen bai. Asko, ze Espainiak lehenengo gola sartu du, gero nikok ere eukidu beste jokaldi bat, ez dala oso garbia izan, baina hor gero Morata bakarri gelditu dan ontan, uf, oso momentu zaiak Inglaterrarentzat
eta Southgateek ez dakit momentu hontan aulkia mugituko duen edo dauzkan jokalariengan fede aukiko duen kontu hartu behar dalako ja hau azken aukera dala irabazteko. Eta hemendikan ba bueno, partido hontatikan irabazi edo galdu ja ez da beste partido bat egon, ordun probabilitate handia dago aldaketek itxoiteko. Ze egin dezake Southgateek, zer dauka aulkian? Orain bueno, ez, baina aurrerago. Bai, dauka hor, ez du falta piratu, pentsa denun. Bai. Bueno, aulkian dauzka jokalari, bueno, Watkins, aurrekoan gola sartuzun jokalaria, baina orokorrean ez dauzka izen handiko jokalariak aulkia. Hori nabarmendu behar da. Bueno, nik onartu behar dut hemen hizketan ari naizela, baina orokorrean Europako futbola tazeta nahiko ezagutza murritza daukatela, Championseko taldetako jokalariak eta ondo kontrolatzen ditut, baina eta selekzio potentetako jokalariak eta bai, baina... Denak ez gara Maldini. Horia. Hori, ulergarria. Maldini, eta bueno, hemen Maldini eukiko bagenu, ba, seguraski esagon zizkigun, jokalari bakoitzak noiz egutatuzun, eta hori, baina, bueno, guk ez daukagu informazio hori. Horia. Baina bai, Watkins hori, bueno, atera izan dunetan nahiko errendimendu ona eman dio Eurokopa hontan, eta gero beste bat, Cole Palmer ere, bueno, Manchester Cityko arrobiko jokalaria, orain Chelsea jokatzen duna, eta bueno, nahiko jendeak ondo hitz egiten duen jokalaria. Igual, Eurokopa hontan beti ordezko bezala jokatu du, baino orokorrean atera izan danetan ez du ezer berezik ola erakutsi. Eta erasoan hori dauka gehien bat. Azkenean orain erasoko aldaketak egin behar ditu, agian posible da erdiko atzelariren bat kentzea ikusten baldin badu Stones txartelarekin asko sufritzen ari dala, baina ez dut uste hori egingo dunik, ze Stones Inglaterrako jokalari garrantzitsuenetako da, atzealdean iparrorratzetako bat, eta ez dut uste kenduko dunik, baina momentu hontan egia esan, hobetzeko aukerarik ez dauka Inglaterrak, aldaketei dagokienez. Osea, daukan esperantzetako bat da Espainiari jokalarien batek kale egitea eta Espainia ere nolait esateko degradatzea, ez? Arriskua galtzea Espainiak ere. Bai, hori da. Bai, bueno, orain Rodrik endu Espainiak, jokalari oso garrantzitsua askorentzat munduko euskarririk onena, eta bueno, Zubimendi atera du baita ere jokalari oso fidagarria, eta bueno, nik ze esango derrealekoa izan, ez? Eta baino bai, Rodri kentzeak ere, ba bueno, pixkat Espainiari desoreka bat sortu diezaioke, momentuz ez gehan ikusten ari, momentuz seguru ari gai ikuste, baina gira hor berriz ere Inglaterrak area zapaldu du. Eta bueno, ikusten ari gara pixkanaka, Inglaterra beste martxa bat sartzen ari dela, ikusten dula minutuak aurrera joa zela, baino oraindik ere fedea daukate. Bai. Orain Harry Kane kendu, bai. Pentsatzen dut Watkins edo sartzeko. Horria, efektivamente. Horria, Watkins sartuko du, bai. Lengoan, bueno, ondo atera zitzaion aldaketa hau 80 garren minutu inguruan egintzun. Aurrekoan Southgate gaur 60 garren minutuan. Ondo hartutako erabakia iruditzen zait, batez ere pixkat desgastatu egongo zalako, eta bueno, kirolean askotan adinak ere eragina edukitzen du, ez? Bai.
Cristiano Ronaldo, adibidez, Roberto Martinezek Portugalen ez unkentzen, ba, Cristiano Ronaldo zalako, baino beste dozein entrenatzaiek kenduko zuken. Baina, bai, ba hori, orain jokalari freskoago bat, igual atzelariei ere, ba, mina egiteko edo arriskua sortzeko probabilitate gehiago daukana eta pixkat horri begira, ez? Azkartasun horri begira edo. Eta bastante motivatu egongo dana, ez? Izan dalako, bueno, partido honetan egotearen erantzule A. Bai, erantzule nagusitako bat behintzat bai. Orain falta bai. Egaletik, Inglaterraren alde. Hor erdirak eta hon batekin mina egin dezakete inglesek. Bai, bai. Eta bai, esan ez umezela, seguraski oso motivatuta aterako zen horregatik. Azken finean, bere gatik sailkatu ziren finalea inglesak, eta gainea gol oso ona sartu zuen esan behar bai, da. Bai. Horrek beti eman behar dizu kriston txute, eh? Horrek eman behar dizu konfiantza. Hori da, bai, bai, ze bere karreran olako gol asko ez ditun sartuko, seguraski. Mm. Eta bueno, eta bere karrerako gol garrantzitsuena izango zen, seguraski baita ere. Eta bueno, bai, gaur motivatuta eateako zen, eta bueno, a ber zerbait aldatzen duen. Batez ere nik uste dut horregatik atera dula. Orain freskotasuna behar du Inglaterrak, ze badaki Espainia eatze aldean oso akats gutxi egiten dituen selekzioa dela, orduan, ea. A ber, orain, falta... Erdiak eta, ez hor Espainiak moztu du nahiko motzateatakoa izan da. Eta berriz... Bai, eta errez eten du, erasoa. Bai, bai, oso errez. Ikusiko dugu, dela fuentekea aulkia zenbateraino mugitzen duen, momentuz, egia esan, jokalari guztiak oso ondo jokatzen ari dira, ez dago bat esaten dezuna, ba, bueno, hor konduz, ufa, ikusten artetik ufa. Joan, baina bai, pixka bat, Simona Bellingamena. A ber, hemen errepikamena, pixka ties egin dio, baina bai, bastante ondo bideratu azi joan. Hori da, bai, mugimenduak eta oso ondo egin ditu, eta hori, bai. Pixkat pozizio aldetik eta nahiko behartuta bezala bota du, baina, bueno, hau Inglaterrarentzat albiste ona da, batetik Espainiaren zelaian daukalako baloia, eta hori ezin bestean, euki behar du aukerak euki nahi baditu. Baina beste aldetik jaurtik ete morala emango diola. Paia hor, ez dakit, aldaketa bat edo. Ez dakit nik ere. Jokalari bat sartu da, baina... Bai, korrika bezala junda, baina ez dute anuntziatu. Bai, ez iruditu zait Nico Williams zala, ez dakit, zerbaiten bila jungo zan aurkia edo. Bai. Eten hortan, bai. Bai, edo igual indikazioaren bat, ola, edo, bueno, hori da, bai, de la fuente zerbait esan behar zion edo, bai. Lehen Southgate esan dugu, ojo, ez pasatu inda. Lehen Southgate esan dugu, baina dela fuenterekin agian pasatu antzeko zerbait baitare, ez? Esango nuke, bastante fede gutxi zeukala jendeak, dela fuenteren gan, eta ari dela egiten, uste zana, berataz, espero zana, baino paper robea. Edo ez. Bai, zalantza gabe, osea, de la fuente nahi izan da nahiko ez usteko handia, ez? Ia 21 urte zazpiko selekzioarekin paper oso nahi zula, baino bai, jendeak fedea handirik ez zeukan, batez ere ba bueno, Luis Enriqueren gandik zetozelako eta Luis Enrique bai izan izen ja izena hundiko entrenatzaile bat. Bai. Luis Enriquek Bartzelonan Championsa irabazizun, Bartzelonako, bueno, urrezko arotako baten gidari nagusia izan zen, hor kontuz, Lamin Jamal, mugimendu ona, eta haze geldik forrek. Bai, geldik eta. Ikaragarria.
esaterain nintzen bezala, ba hori, De la Fuenterengan ba fede handirikan ez egon, Luis Enrique Bartzelonan paper oso ona egin zulako. Gero gainea Luis Enrique bi etapa eduki zituen, ez? Gero bueno, edukizun arazo pertsonal bat eta hor Robert Moreno sartu zen entrenatzaile interino bezala, gero berriz Luis Enrique itzuli zanean oso oso gaizki bukatu zen beraien arteko gatazka. Ria, eta eta gero beste alde batetik hori, esaten ari nintzen bezala, De La Fuentek paper ona egin zuen 21 urte zazpiko selekzioan. Nik uste batez ere De La Fuente fitxatzearen arrazoietako bat izan zala ja egitura ezagutzen zula. Hau da, federazioan urte asko daramatza lanean eta orduan aldaketa Espainiak Oiartzabal aterako da Morataren ordez. Eta gainera, gaur egun entrenatzen dituen jokalari asko berarekin hasi dira, ez? Bai, hori da. Esate baterako Martin Zubimendi beretzako jokalari finko bat zan, 21 urte zazpiko selekzio hortan, Oiartzabal ere. Eta bai, jokalari asko Dani Olmo, oker ez baldin banago ere. Bai, jokalari asko, eta nik uste horregatik ere, ez? Ikusten zalako, bueno, Espainian bazet horrela ja 23-24 urte zituzten jokalari hoien generazio nahiko zabal bat, eta bai, ikusten da De La Fuenteekin bete-betean asmatu dutela Nations League irabazizun, eta orain, ba, Eurokopa irabazteko aukerekin. Bai, berriz jarriet, ekainen kanala, ekain da, hitz egiten dago nahi ikusten ez dezuena, ezin izan dagulako kamara sartu, baina hor daukazue YouTubeko kanala, jarraitu zazue, egonda egiten bideo pila bat Eurokopari buruz. Ta bueno, beste kirolei buruz ere. Bereziki futbol eta pelota, ezta? Bai, hori da, bai, bai. Bereziki bo, futbola eta pelotaren inguruan hitz egiten dut. Futbolean, bueno, urtean zehar gehien bat Realaren partidoak aztertzen ditut. Baino gero, bueno, partido batzuk ere hor ligakoak eta bai, baitut analisi batzuk hortik. Bai. A ber, orain corner bat. Bai, hor. Corner. Bai. Joder. Bueno, badirudi berriz ere Espainia dominatzen hasi dala, bazirudin Bellinghamen jaurtik eta hori eta gero Inglaterrak pixka bat jokuaren ekimena hartuko zula, Watkinsen edo bai Watkins uste dala. Atezaina. Sarrera. Atezaina lanen jarri dute. Eh? Bai, bai, hori bai. Orain arte Pickfordek ez du lan handirik izan eta orain, ba bueno, gola ta gero atera dio sekulako baloi bat. Nico Williamsi berriz eta Cole Palmer sartuko du. Orain txaipatu egun jokalaria, Mainu kenduko du erabat erasora. Logikoki. Bai, claro. O sea, ez daukate beste aukerarik. Hori da, ez daukate beste aukerarik. Ja daukan haragi guztia sartuko du hor barruan. Bai. Eta ber zerbait ateratzeko gaidan. Hor kontuz, akatsa hundi xamarra. Ufa, bai, bai. Hor buf, laportek moztu, baina lenormal. Akatsoie. Akatsoie, garesti. Bai, bai, ordaintzen dira askotan. Bai. Hor, bueno, bi atzelari zeudelako, baina askotan bat baten kontra izaten da, atzelaria eta aurrelaria buruz buru, eta aurrelariak eramaten baldin badu sekulako arriskua sortzen da normalean. Bueno, ikusten da, Inglaterra orain, behintzat baloia galtzen dunean ere, galdu ondorengo presio hori egiten ari dala, ez? Igual, lehen batzutan falta izan zaio Espainiak sartzen zion intentsitate hori, baloia galduta gero oina sartzea
segituan, baina orain badirudi galtzen dutenean ere egiten ari diala. Hor, ez. Inglaterra saiatu da eraso, bueno, atezainaren pase super luze batekin eta jokoz kanpo zegon. Bai. Eta bueno, leno ez dugu aipatu, baina hau ere xetasun garrantzitsua, Harry Kane kendu izanaren beste arrazoi bat igual txartela zala. Bai, bai. Noski, batuz galduta eta amarrekin gelditzen balin bazea, ba, baina bai. Hor ja bai oso oso zaila da partiduari buelta ematea. Hor... Bai, osea, orain... Ba, nahiko garri bat galdu du, kontuz. Bai, orain Inglaterra barru... Ez, Nahiko... angelu gabe gelditu daia ia oi hartzabal eta horregatik bai. Ganez du ondo egin alizan jaurtik eta kontuz orain kontraera oso bizi jarria partida oso bai bizi. Oso bizi saka baloiarekin area barruan hor Palmerri hor ane jaurtik eta eta gola Inglaterraren gola Cole Palmerren gola esan dugu aldaketa garrantzitsua izan zitekeela ba behira Ondo. Southgateek bi partidotan atzetik joan eta bietan asmatu aldaketekin. Bueno, norbaitek zalantza zekan, zeinekin goazen stream honetan, pues ja argitu da. Bai, bai, bai. Aiatu beha baina arte nahiko objetiboak izaten. Ai, ama. Ez, a ber, zai, nik uste bastante ondo aigala egiten, hola, ez? Ai, bai, bai. Neutraltasun minimo bat, baino. Bale, bale. Kaixo, Lomizia. Gol oso ona. Ona. Gol oso ona, Palmerrena. Hor, bueno, Bellingamek nahiko behar, Carvajal eman dio ustez. Baina are azkan potikan oso ondo eman dio Palmerrek, azpitik, altuera oso ona, eta Unai Simonentzatera bat ezinezkoa. Orain beste partido bat irikitzen da. Orain ja beste partido bat hasten da. San daiteke igual... bueno, España bai ohituta dago testu inguru hontara, baina orain De La Fuente dauka lan nahiko handia. Aldaketekin asmatu behar dulako. Lomiziak esatu du galdu ezala behingoz. bueno, hortan gaude, hortan gaude. Orain, ojo, porque lehen egon gehitz egiten luzapenera iristeaz, eta kao, orain berdindu da, 73. Garren minutuan, oso justu dago, orain norbaitek erabakitzeko, erabakitzaketela, eh? Baina oso justu dago. Bai, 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 ez, luzapenera iristea litzake bat ere harritzekoa izango, noski beti bitaldetako batek kolpe bat eman dezake mailan eta gola egin, claro. Baina hau iruditzen zait Inglaterrarentzat eta orain berriz begira, metroak dauzkate lasterka egiteko, saka area barruan, kanporaka, barrura egin du berriz mugimendua, ez moztu egin du hor Lenormane, baina esatean ginean bezala honek Inglaterrari morala handia emango dio. Bai. 73. Minutuan gola sartzeak ere bere zaleak gora ekarriko ditu eta bultzada hori ere ukiko dute zalantza gabe. Eta bueno, eta ikusi beharko da. Ea minutu hauetan nola jokatzen duten eta esan dugu ja De La Fuentek bi aldaketa egin ditu, Oiartzabal eta Zubimendi sartu ditu. Beste hiru gelditzen zaizkio. Eta ea nola egiten dituen, ze iruditzen zait orain, Nico Williams eta Lamine Yamal ezinbesteko jokalaria. A ber, Lomiziak esaten du, Inglaterrari kostatzen zaio atakea, ez da? Dio tareara hurbiltzean moteltzen direla. Bai, pixkat hori kritikatu zaio, orain arte. Baloia asko euki du, baloiaren jabetza askotan, baina falta izan zaiona ejekuzio hori. Eta, bueno, azkenengo bi partidotan euki du ejekuzio hori. Suitzaren aurka batez ere esango nuke asko kostatu zitzaiola, gero penaltietan bukatu zen partidoa, baina asko kostatu zitzaion orduan erasoan eta aukerak sortzea. Baina gaur kontan, bueno, ikusi dugu, aukera
garbirik euki gabe, Bellingamen jaurtiketa hori izan da golaren aurretik aukera garbiena, area azkanpotikan bota duena, eta hurrengo aia barrura joan da. Orain ikustetela jendaria dela sartzen, jarriko izuet, hemen ikusten ez dezuen pertsona dago, Ekain da, eta YouTube-en kanal baduka, itzaiten duela, bereziki realari buruz eta pelotari buruz. Orduan, pasako izuet? Eta hor daukazuet. Arpietu zaitezte, bidali lagunei, eta gauza guztiek komunitatea egiteko. Bale. Orduan... A ber... Orain... Orain neongo dia, probablemente, minutu batzuk nik uste lasaixeak edo, ez? Izan daiteke? Bain, izan daitezke, baina eninduke harrituko Espainiak aurrera ingo balu. Ze, bueno, nik uste Alemaniaren aurka eskarmentatuak daudela, irabazi zuten bezala galdu zezaketen partido hori. Eta bueno, ea zer gertatzen da, orain... Inglaterrarentzat ere eta Espainiarentzat ere noski garrantzitsua da jokalariek ez dituztela txartelak, ze bai. Minutu hauetan edozein xetasun oso garrantzitsua da. Bai. Despiste ez gain, despisteek ere txartelak eta jokalariak kanpora joatea ekarri dezakete eta orain ez talde bati eta ez besteari ez zaio inondik inora hori komeni. Lehen esan behar nizun gauza bat, golak gertatu da gero, eta esan behar nizun, Inglaterrari ezitzaiola komeni txartelak edukitza, osea, lakete zare ginela, Inglaterrari ezitzaiola komeni txartelak edukitza, porque orain behartzun indar guztia. Eta, bueno, berdinketak nik uste pixkat aldatu dule egoera, baina, claro, orain... Iritsiko apunto bat, zeinan bi taldek beharko duten guztia, daukaten guztia. Bai, hori da. Bueno, hasieran Inglaterraren zakoia kaotikoa izango litzake amarrekin gelditzea, bat utzi joazenean, eta orain, ba, bueno, banako honekin ere kaotikoa izango litzake noski, baino Espainia ere, ba, bueno, eramaten duzu asko zurrago jokatzera, hor kontuz kornerra, argi, Fabianek kontrola, ez ondote Inglaterrare, baino, bai, esan dugun bezala, emaitza honek, eta gainea, final bat dala kontutan hartuta, emaitza honek, ba, bueno, erabat eszenatoki guztiak irekitzen ditu eta edozein xetasun oso garrantzitsua. Bueno, orain ikusten dugu Inglaterra nahiko planteamendu arriskutsua egin dezakela defentsiboki. Neretzako Southgate-ek taldea atzean sartzea edo Southgate-entzat erabat mortala izan daiteke. Atzean sartzea. Orain agien egon daiteke tentazioa luzapenera eramateko, ez? Igual esateko itxingo dugu eta luzapenean. Horria. Bai, izan daiteke hori, ze bueno, ikusi dugu Inglaterrak gola sartu dunean bai, gola sartu eta urrengo jokaldian ba berriz ere saiatu dira erasoan arriskua sortzen, baina geroztikan Espainiak dauka baloiaren jabetza eta Inglaterrak pixka bat hori berdindu behar du. Hor ikusten dugu ja atzetikan ateratzeko ez daukala inungo intentziorik Inglaterrak, ez du arriskurik nahi Espainiaren presio altu horri aurre egiteko, ez du arriskurik hartu nahi. Eta bueno, gora jokatzeko autua egin dute. Bai. Hor ikusten dugu baita ere Inglaterra nabarmen atzean oso erne jokalari bakoitzak nola daukan, Espainiako jokalari bakoitzak nola daukan kamiseta txuri bat gainean, batez ere erasokoek.
eta uste dut hori oso kontrolatuta eduki nahiko dutela, baina esan deten bezala Southgate-entzat orain mortala izango litzake atzean sartzea. Zein izan daiteke... Porter eskuratu dute baloia. Bai. Zein izan daiteke hemen azken minutuetan emine egin dezakena bai alde batean edo bestean? Jokalaria esan ez. Bai, hola, jokaldi... Kontuz, Lamine Yamal haze gelditua egin duen Pickfordek. Haze gelditua. Bai, jokaldi zu... Ari nintzen esaten jokaldi sueltoak. Zeintzuk egin ditzakete jokaldi sueltoak determinanteak izan daitezkenak, porque ja partidaren puntu honetan edo zen jokaldi izan daiteke determinantea. Bai, nahi iruditzen zait, Carvajal eta Yamalen egal hori oso garrantzitsua izan daitekela minutu hauetan, batez ere Eurokopa honetan zehar konexio ona erakutsi dutelako, eta beste alde batetik ikusten ari geralako Lamine Yamalek edozein momentutan partidua utzi dezakela, izan pase batekin edo izan gol batekin. Hor, ikusten ari gara Espainia nabarmen baloia ikutzen. Bai. Ea Ingalaterrak zuloren bat edo beste uzten duen horri pixka bat begira. Eta Ingalaterra ikusten duzu kontraerasoren bat baliatzen saiatzeko asmoz, edo iruditzen zaizu baloi aldendu eta jarraituko dutela beraien bolara? Nola ikusten duzu hori? Nei iruditzen zait, Southgate-ek ez dagi zehatzmea zer erabakiko du, baina nik uste saiatu beharra badaukatela. Orain Nacho atera du Lenormanen ordez, aldaketa ona iruditzen zait. Batez ere, Lenormand naiz eta atzelari ona izan eta orokorrean fidagarria izan, baditu momentu batzuk nun baloi luzeetan eta kostatzen zaio. Eta hori orain Ingalaterrak aurrealdea berritu duela ikusita nahiko mingarria izan daiteke izan ziteken Lenormandentzat. Eta Nacho berriz, fresko ateratzeaz gain esperientzia gehiagoko erdiko atzelaria da. Eta iruditzen zait aldaketa ona, eta batez ere luzapenari begira egindako aldaketa. Bai, porque pentsatu behar da horretan, baitar. Bai. Zera, galdera friki bat ez daukana zer ikusi zuzena jokoarekin momentu honetan, baina Nacho da ez daukana anai bat kaizen jolastuzuna? Bai, hori da, Aleix Fernandez, biak, anaiak dira, Nacho eta Aleix. Ez da gita Aleixek Kadizen jarraitzen du, no? Esan honuk ez. Uste ja jundala, bai. Bai. Baina, bai, urte askotan Kadizeko kapitaina izan da, gainea, Aleix. Real Madrileko arrobikoa, baita ere. Baina Nachok Real Madrilen ibilbide oparoa edukidun bezala, Aleixek, Kadizen edukidu ibilbide oparoa. Ez que, Kadiz, bueno... besteak beste, lehenengo mailara igo, eta hiru urtez lehenengo mailan mantentzea. Ez que, ez dakizuen entzako, ni bastante Kadizalea naiz, hola, orokorrean, eta, de hecho, sistema hau orain ikusten erizatena, lehenengo aldiz probatu nun Kadizen partiduak ematen. Kadizek euskal taldeen kontra jolasten zunean montatzen nun txiringita hau eta ematen ditun partidak eta hola ikasi nun mierda egiten. Vale. Oain a ver, España erasoan. Kontuz, Lamine Yamal pasatu inda. Angulua galdu du, hor Pickford bai, moldatu da, baino Pickford daria, ojo, aria, sufritzen, zakitzen batera arte esan daiteken sufritzen, baino ez diala geldiketa guzti zerrexak. Ez hori da, ukidu bat Nico Williamsena oso ondo atera duna, Lamine Yamalena ere orain dala 5 minutu oso ondo atera du, eta bai, ikusten ari gehaz ze kategoriako atezaina den. Horain, ikusten dugu Inglaterrak pixka bat baloiaren jabetza daukala, ikusiko dugu noraino eramaten duen. Hor, ikusten dugu goian bilatzen ari dala nabarmen, batez ere Watkins orain atera bala ikusita
eta fresko dagola baliatuta, ba, bueno, hortikan Espainiako atzelarien bizkarras bilatzen saiatuko dela pentsatzen dut. Erne orain, Kukurela, ez, bai, eta gola, Espainiaren gola. Uf. Oiartzabalen gola, 2-1, 86. minutuan. Osea, benetan esatea zu, Espainiaren bigolak euskal jokalariek sartituztela. Ba, hola gertatu da, bai. Oiartzabalen gola, 86. minutuan. Bizitza. Eta hau bai, Inglaterraren zaila, kolpe oso gorra. Kolpe oso gorra, ze gainea izan da justo, ba bueno, ezan gaizki jokatzen ari, justo gainea baloia, bueno, ateratzen saiatzen ari izan edo, baloi luze bat, Espainiak atera du, presioa Ingalaterrarena ez da altua, askoz joko kontserba, askoz gehiago kontserbatzen ari da atzealdean Inglaterra, eta hor, ezkerregalean Kukurela nahiko bakarri gelditu da. Ea ez zuten jokoz kanpo ematen, ze iruditzen zain Mikel Oiartzabalen oin punta nahiko aurreratu da. Bai, oso ajustatu da behintzat, osea, begiratu beharrekoa, bai? Marrak botako dituzte, bai. Baina iruditzen zain Mikel Oiartzabalen ezkerreko hanka, Ingalaterako azken atzelariarena, baino aurreratuago da hola. Izan daiteke. Ba, justo ni ninduan esatea gauza, eta txafatu indiate, eta zan, niri gustatzen pila bat, Alison Beckerrek Liverpooleko atezainak, egintzun jokaldi bat, orain dela, zakit, irurte, laurte. Zijoan, Liverpool zijoan bosgarren usteet, eta irabaz, ezakit irabazin bartzun, emaitza bat lortu hartzun, eta ez zeuden emaitza hori lortzen. Bona eman dute, barkatu. Gole eman dute, bai. Bai. Eta azken jokaldian, korner bat egontzan, eta juntzan Alison Becker, ba, kornerera, eta beak sartu zuen gola, eta beagatik sailkatu zen Liverpool Champions Leaguera. Eta nik hori zuzenean ikusi nun, eta oso momentu epikoa izan zen. Bai, eta neon pentsatzen horrelako zerre replika zitekela. De hecho, agian orain bai. Osea, agian orain, nineon hori pentsetzen bat-batekoakin, baina bi batekoakin, Ingalaterrak azken minututan dena eman behar du. Ez dauka, besterik. Bai, orain ere Foden kendu du, Toney sartzeko, eta bai, denaren bila, bi minutu eta luzapenean, ba ustu egin behar dira jokalariak, berdinketa, eta Merino ere, aterako da Espainiaren aldetik, Lamin Yamal kenduko du. Partida ona jokatu du, hitzak soberan daude, ziurazki 17 urterekin Eurokopako txapelduna izango da partida guztiak jokatuta, eta hori ez dut uste jokalari askoren eskutan da honik. Alare, Inglaterraren konera. Alare ez da iristen partiden bukaerara, ez? Ezakit ezan bera iristen edo kenduite duten, baina ez aldatu dute esentetan, ez? Esango nuke edo ez? Sí, bueno, partido... ¡Ojo! ¡Ufa! Aukera garbia. Hor uste, Dani Olmok baloi bat ateazpitik ere atea dula. Bai, egondia bat bi... Bai, Simonen gelditua, bai. Dani Olmok atea du ateazpitik. Bi aukera bai. Egondia, eta hirugarrena pixkat junin da, baino izan da oso intensoa. Bai. Osea, pixka bat behar duna orain Ingalaterrak, osea, eskezu beste zer behar du guztiarekin jura. Ez hori da, bai, eta bueno, benetan futbola ere kirol krudela dala ikusteko, orain, bueno, orain ikan ez da partidua bukatu, lau minutu. Usatu ditu, baino Harry Kaneek, pentsa ze jokalaritaz ari gehan hitz egiten, goleatzaia handia, premierrean hainbat aldiz urrezko bota irabazi duen jokalaria, ba ez dauka titulo profesionalik. Pentsa. Bai. Beraz. Gainera nik uste selekzioen tituluek futbol imaginarioan daukate garrantzia handia, ez? Ba, esaten zan
Messi ketzula ezerrez egin, etzalako izan gai Argentinarekin titulorik irabazteko orain dela gutxe esaten zan hori. Orain ja ez, bainon. Ja, bai. Eta hori ez, ze pixu daukan nik uste txapelketak irabazteak gerora jokalari bat aztertzerako orduan, ez? Falta eta ustez Tangana ondi xamar bat sortukoa, Bellingami bai, orain kartelatera diote. Orain Espainiari interesatzen zaio asko. Hori da, bai, bai, hau Espainiaren zat oso erabat antzerkia, antzerkia, partia moztea, osea, gelditzea jokoa, eta... Bai, Inglaterrakoak ere, ba, bueno, bere honetik ateratzea. Bai, bai, bai. Eta, bai, bai, bueno, bigarren minutua betekoa, Leicester, bai, pentsatzen dut orain jokoa pixka bat geldituta egonda minutu bat gehiago edo agian luzatuko dula, epaileak. Lomiziak esateu benga bikote, banoa oera ongi izan. Ongi izan zure, Lomizia. Vale. Twitche gauza dut dauzka, neizan behin txatetarekin itzaitea eta usteri. Egia da, nik animatzen zaituzet ditzeitera, egia da, jendeari kostatzen zaiola parte hartzea, ba ez du lako inorrek idazten eta guzti hori, baina animatzen zaituzet zuen iruzkinak ustera, gauza komentatzera, galderak egitera. Guk erantzungo ditu edo, behintzat irakurriko ditu. Baina, oski. Bale. Bueno, ba, ja, bigarren minutua bete da. Bai. Eta bain ja, Inglaterra, ba, bueno. Intentxoki, Espainia aldan dena mozten saiatuko da. Bai. Eta badoa Pickford ja, baloia arean lapikoan sartzea, ea Inglaterrak zerbait ateratzen duen. Nik uste torain kornerra dala, ez? Osa, korner bat lortzea, bai, hori da, korner bat. Falta eta, bat. Bueno, jokalari guztia gora, lehen ikusi dugu, korner baten bitartez Inglaterrak ba, arriskua sortu du. Bai. Hor, bueno, hain falta kurelari egin diotena. Ja, bai, ez hau... Hau, ba, bueno. Bai. Ja... Esan dezakegu partidua amaitu dela, ez? Bai, bai, amaitu da. Ja, oso gutxi ari da jokatzen. Bai. Epaiek... Hemen ikusten ari da... Hor ikusten dugu, jokozkan pokoa nola izan den, ba... Oso gutxi. Oso mugan izan da, oso mugan. Eta... ikusi ez du futbol... Bueno, futbol ez. Jokozkan pokoaren kriterio aldaketaren proposamena? Zein esaten zu? Egin dute jokozkan pokoaren... aldaketa proposamena eta aldaketa proposamena da ez badago, osea, justo kontrakoa, ez izatea dago oin bat aurreratuta, sino egon bar du gorputz guztiak aurreratuta. Ah, bai, entzun nun, eta bueno, bai, iruditzen zait positiboa izan daitekela, ze askotan milimetrikoak izaten dira, eta bukatu da partidoa, bai. Espainia Eurokopako txapeldun. Men ez tainuk esan du, eta eskertzen da, ez tainu. Ni futbolaz ezer gutxi izan dezaket, kompainian egoteko besterik ez nago hemen. Eskertzen da. Eta Jon La pozik dago, hemen denetariko jendea dago. Eta guai, Osa, esan egit. Bai hori. Bueno, ba, gu Inglaterrak, bueno, gu. Nik nire... Nere aldetik itzingo dut, ni Inglaterrarekin nindoan, orduan, a ber, tristez nao, porque nik berez nahetena, hau askotan esan deten zerbait da, nik nahetena ez da Inglaterrak irabaztea, ni nahetena da Euskal Selekzioak ofizialki jolastea. Ta orduan, pues hau da, ba gustatzen zaiten zerbaiten txapelketak ikusteko nire modua, baino nik nahetena da Euskal Selekzioa jolastea, ez Inglaterrak irabaztea. Hori da, eta bueno, hemendik ere honen ostean aldarria egin oski zu jarri duzu hor bai, ba, ofizialtasunaren bueno, handian ofizialtasunaren aldarria eta bueno, nik uste dut lau haizetara zabaldu behar dan zerbait dela Euskal Herrian ere futbolak indarra badaukalako gaur ikusi besterik ez dago bi euskaldunek eman diote bai. Txapelketa Espainiari ez beraz, bai. Ba bueno kirola horrela da, batzutan gauzekin
gauzak irenstea egokitzen da, eta orain guri, ba, bueno, pixkat Bai. hori egokituko zaigu. Eta beste batzutan, ba, bueno, ba, postasuna daude. Bai. Espainia Eurokopako txapeldun, nik uste generazio berri bat jaio dala zalantzari gabe. Bai. Merezimendu osoz irabazi dula Eurokopa hau. Partida guztietan gehiago izan da. Gaurkoan partida berdindua izan bada ere ikusi da aukera asko egon ez diren partido batean Espainiak zehaztasun gehiago eduki dula, Ingalaterrari, ba bueno, fase garrantzitsuenetan oso ondo jolastu diola, eta inglesentzat ba kolpe galanta. Kolpe galanta, ze naiz da Southgate-en kritikekin eta jende asko kezuen espero finalera iristea edo iristea behintzat, ba, behin honera iritsita irabazi nahi izaten duzu. Bai, bai, klar. Eta, bueno, ba, kolpe gogorra, zalantzari gabe, eta ikusi beharko da zer gertatzen den hemendik aurrera Gareth Southgate-ekin. Eta lehen esan bezala, oso urte gutxian galdu dituztela bifinal. Italiaren kontra, Eurokopan. Hori, azken bifinalak, bai, horrela izan da. Bai, bai, Italiaren kontra galdu zuten, eta orain, ba Espainiaren aurka ere galdu dute, eta bueno, egia esan, ba gai, kolpe gogorra Ingalaterrarentzat, ze bueno, final honetako ilusio handia edukiko zuten, baina kirola horrela da, batek irabazi, bestea galdu, bai. Eta gaurkoan, ba, bau gertatu da ez. Bai, bueno, zemuz ikusi zehazu. Zure lehen esan dezu ezen dela bituta zuzenekora zemuz ikusitea hemen komentatzen ta. Ba, oso guztua, esan, oso guztua, zuk ere iruditzen zait, ba, ondo bideratu dezula, streaminga. Pozten ez. Eta oso guztua, esan, eta bueno, eta beste batean olako kolaborazio bat behar bat ezu, ba oso bai. Guztua pasako nahi zemendik. Hau, grabatuta utzikoet, eta saiatuko naiz youtubera igotzen, aber soinuak eta eske soinuekin batzutan arazako ikitzitu, baino printzipio zau youtubera igokoet eta balio dezala adibide bezala horrelako gauzak egiteko beste jendeak, ba, berai gusten zaizkien gauzekin edo berai gusten zaizkien kirolekin edo dana alakoa. Adibidez, ni ez naiz futbol talde baten super jarraitzailea jakiteko, bueno, nik ez dakit, tipo, zu dakizun bezain beste, ba, futbol partida bat narratzeaz, ba, ez dituelako, ez naizelako super detailatuki jokalari bakoitzaren rola aztertzen ibiltzen eta orduan, korte emateit hori egiteak, baina esan nahi dut, gauza asko egin daitezkela. Eta animatzen da jendea horlako gauzak egitera. Bai, bai, eta euskal komunitateak behar duen zerbait da, ze, bai. Bueno, horrekin ere, ba, hizkuntza bat zalantzari gabe indartzen da, esaten da, erabiltzen, indartzen dela hizkuntza bat, bai. Eta gaur egun digitalizazio garaion gauden digitalizazio garaiontan ezinbestekoa dira arlo guztietan euskerazko edukiak. Hori da. Eta bueno, berriz jarriko izuet, porque eske pena da ez dagola, baina bueno, jarraitu ekainen kanala kirolunea itzen dela. Bideo eta bueno, utziko jazu esaten eneko segundu batean, bueno, jarraian final honen analisia eukiko dezuela kirolunean. Ja, klaro. Partida guztien analisia, bueno, partida guztien ezakit, bueno, partida askoren analisiak egiten juntzea, eta orduan finalean. Vale. Bastante ondo ekarria. Ba hori, YouTubera igotzetenean bideoa, jarrikoet bere esteka baitare, ba, erresago izateko, porque igual orain jendea ez dago hor sartzeko, eta hori. Ez dakit, zerbait daukazu esateko, edo no, nere ustez ja itxi ezakegu, porque bai, ez, ez,
Bai, bueno, oso berriz esango dizut, oso gustora egon naizela, eskerrik asko emandako aukera bat gatik, beti egin izan deten gauza bat izan dau, eta bueno, zuzenean pixka bat asko gusta ez daiten gauza baten inguruan hitz egitea, ba, plazer bat, iesan. Vale. Ba, nire aldetik eskertzen dut, pasatu zatenei, eskertzen dut zuri bereziki, kain, eta nahi dezuenean, pues, horrelako gauza gehiago ingo ditugu, ba, sarean Euskal Komunitatea presente izan dezan, ba, gauza ezberdinetan.